Txokolate! Ah, eta etxan ziteixa prestatzen. Para pasar beste margoa. Venga, y Izan, zuk ere, a ver Izan, busti. Orkatz, utzi jozu bustitzen. Aixena, xixazte kuiaki. Salto, a ver, ni itxoite nao, Juhu! A ver, venga, aurrea! Zuk ere nahi dezu salto? A ver, jarri atzian salto iteko. Sartuko dituzu fitxak? Non daude fitxa gehiago? Vale. Haunditzen nahi aldia?
erakutsi nola jaten dezu